Oso normala da. Oso normala da. Oso normala da ikasten ari zaren hizkuntza batean hitz egiterakoan eta gainera ezagutzen ez duzun jendearen aurrean lotsa pasatzea. Horri beldur eszenikoa deitzen diogu. Eta, programazio honetan, ikusiko dugu, ezagutuko dugu beldur eszeniko hori, onartuko dugu oso gauza normala dela. Eta era berean, saiatuko gara ikusten ze teknika erabili ditzakegun, pixka bat beldur eszeniko hori ez kontrolatzeko, baina pixka bat mugatzeko behintzat hain gaizki ez pasatzeko, ezta. Horrekin batera ikusiko ditugu eztabaidetan gehien erabiltzen diren esakunetako batzuk, errepasatu eta berri batzuk ezagutuko ditugu eta landuko ditugu. Eta batez ere ikusiko dugu, zer diren modalizatzaileak eta zer den modalizazioa. Ez harritu, ez larritu, ze oso sinplea da. Oso ezberdina da esaten badut, bihar etorriko naiz, edo uste dut bihar etorriko naizela. Nun dago diferentzia? Lehenengoan oso gauza ziurra da, ziur dago etorriko naizela, eta bigarrenean berriz ez dago hain ziur. Agian bai, agian ez. Hori da modalizazioa. Modalizazioarekin egiten duguna, ziurtasun maila diferenteak eman. Oso ziur, bat ere ziur, orduan, horrek lagunduko digu, hori ezagutzeak eta hori jorratzeak, eta batez ere ikusiko ditugu tresna batzuk modalizazio horiek egiteko. Horrek lagunduko digu batez ere gu nahi duguna esaten zehaztasunez, edo zehaztasun gehiagoz. Ez izutu, ez da oso gauza komplejua, pentsatu baino horrexagoa baita. Eta mintza saioan berriz, lehenengo mintza saioan ikusiko duzu bideo bat, zornontzako jende batek atera duela, emakumeen defentsa personalereko halako gida bat, eta orduan gida horren inguruko informazioa.